Bueno, 2021 urtean, UEMak, Udalerri Euskaldunen Mankomunitateak eta Galtzaundi Euskara taldeak elkarrekin egin genuen Tolosako 28 herrietako kaletako kalera bilera neurketaz. Hau dator 2017an hasi zen prozesu batetik, 2017an UEMak bere mankomunitateko kide zien herrietako kaleetan egin behar zuen neurketa, Galtzaunditik gerturatu ginen eta interesatzen zitzaigula gehiagora zabaltzea eta gure eskualdeko lehenengo emaitza orokorra izatea, 28 herrietakoa, eta aurten egin duena, aurreko urtean egin genuena, 4 urte ondoren, bigarren aldiz neurketa hori egin. Honen ondorioz, 17ko eta 21ko datuak konparatzeko dauzkagu eta horixe da, oraintxe bertan argitara eman dugun ikerketa. Tolosaldeko kale erabilera 60,4koa da euskerai dagokionez, 2017an egindako neurketa baino 4 puntu altuagoa, hala ere aztertu beharko litzake adintaldeka eta generoaren arabera ze joera dauden, ezta? Izan ere, askotan aurrengan fokoa jartzen den arren, aurrak dira euskara gehien egiten dutenak Tolosaldean, eta adintaldean gora joan ala erabilera ere jeisten joaten da, ezta? Aurrak dira gehien egiten dutenak, gazteak daude aurrena, helduak gutxiago eta adinekoak dira gutxien egiten dutenak Tolosaldean euskara edo gutxien erabiltzen dutenak, bai? Sexu generoari dagokionez emakumeek egiten dute gehien eta aldaera hori gehien bat aurretan eta gaztetan ikusten da, desberdintasun handiena, eta aurren erabilera altuena den bezala, aurrak presente daudenean ere helduen erabileran eragiten dute. Aurrak presente dauden elkarrizketetan, helduak ere euskara gehiago erabiltzen baitute. Emaitza orokorrak erakusten digutena da, erabilerak 4 puntu indula gora, baina eskualdean tipologia desberdinetako herri asko ditugu, 28 herrigia, eta egia esan, herrien tamainaren arabera joera desberdinak antzematen ditugu. Herri erdaldunenetan, hau da populazio gehiena dutenetan, eta egia esan eskualdearen biztanleen 80 biltzen dituztenetan, igoera 4 puntukoa da. Euskararen erabileraren igoera. 2017an zan 54koa eta 21an 58koa da. Egia esan, herri hauek duten pisuagatik, emaitza orokorrean 4 puntuko igoera dago, batez ere herri hauek duten pisuagatik, ez? Baina herri euskaldunenetan, arnasguneak diren horietan, joera bestelakoa dela ikusten dugu, ez? Bai bertako biztanleak 80tik gora euskaldunak dituzten herrietan, eta 80tik gora ere dituztenak badira gure eskualdean, eta horietan joera justo desberdina ikusten dugu, ez? 17tik 21era, 3 puntu terdi 4 puntuko jetxiera egon da bi neurketen aldean. Horren ondorioz ikusten dugu, herri erdaldunenetan euskararen kale erabilera gonaz doala, baina arnasguneetan 17tik 21era jetxiera banda baritu dela, eta badela pixka bat, bai Galtzaunditik eta bai UEMatik dugun tesi baten erakusle, ez. Honetan jarraitu behar dugu lanean eta hori da gure asmoa. Aurrera begira, ikusita arnasgunetan euskararen erabilerak bera egin duela orokorrean, gure erronkatako bada arnasgunetan euskararen erabilera gutxienez mantentzea edo gora egiten hastea, ezta? Izan ere arnasguneak dira euskaran biziraupeneako ezinbesteko gunek, euskarak bertan arnasa hartzen du, euskara bizirik dago gune horietan, eta horrelako guneak ezinbestekoak dira euskaran biziraupeneako eta biziberritzeako. Hortaz, gure erronkatakoa izango da arnasgunetan euskararen erabilerak gora egitea, eta era berean orain arte egin duten bezala, udalerri euskaldunetan, baina arnasgunez diren horietan, euskararen erabilerak gora egiten jarraitzea izango da gure erronka nagusia.